Arratsaldeon guztioi, zer modu zarete? Bai, ostirala iritsi da ostirala, bizipozaren eguna, egoak ematen dizkigun eguna, eta bizipozez aurkeztuko dizuegu gaur ere beste elkarte bat, Juneren egoak du izena, eta abesti berria dute ederra, eta hementxe entzungo dugu protagonistekin batera. Hori lehendabiziko orduan eta bigarren orduan beste artista handi bat, hainbat taldetan parte hartu badu ere, 2018an ekin zion bakarkako bideari, Gau proiektuarekin. Dagoeneko 5 kanta baditu eta orain beste 4 aterako ditu. Martxoaren 17an ikusiko duzue Dabadaban. Biba Gartxot! Hemen izango dugu. Gartxot gurekin, baina lehenik eta badakizue hasteko azken bertsoa tokatzen dela. Astearen egunak aurreratu ala, askatzen joan gara gerriko uala, zabaldu biegoak behar den bezala, ea egan pasatzen zaigun ostirala. Egan, baina elkarrekin, eguraldira arte orain hasita, guazen bibagu eta bibazuek! Juneren ego solidarioak, errenterian dago Juneren egoak elkartea, orain abesti berria du esan bezala, eta guk biak ezagutuko ditugu, elkartea eta abestia. Eta hasi gaitezen elkartea ezagutzen, 2013an sortu zen Juneren egoak elkartea zorigaitzeko gertaera baten ondoren. Baina zer da Juneren egoak eta batez ere nor zen June? Gurekin dugu elkarteko kidea Joli Martin. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Joli, lehenik eta behin galdera horri erantzungo diogu, nor zen June? June, 2 urteko neskato batzan, eta neuroblastoma baten ondorioz hil egin zan 2 urte zituenean. Eta, Juneren gurasoek erabaki zuten. Hori da, June. Ze polita, Polita. Neska oso polita. Oraintxe 10 urte gertatu zen hori, ez da? Bai, datorren igandean 10 urte urrena beteko da, eta ja, 10 urte June hil zenetik, eta 10 urte ere Juneren egoak elkartea sortu zenetik ere. Bai, kontua da, Juneren gurasoek behar eta gabezia batzuk sumatu zituztela, ez da ospitalean zeudela? Bai, hortzegon familia bat, nola baita esateko monoparentala, eta ama zegoen goizean, arratsaldean, gauean, bere semearekin. Eta Carlos eta Maia, Juneren gurasoak, ohartu ziren, hor zehoz egi behar zala. Eta orduan, June ospitalean zegoen bitartean, txandak antolatzen hasi ziren, bere ama etxera edo, juteko aukera emateko barkatu. Eta horrela izan gure lana gutxi gora bera. Bai, zuek Juneren gurasoen dei bat jaso zenuten, ez da? Bai, dei bat nola baita esateko, generaman denbora bat pentsatzen zehoz egin beharko genukela, gure mundua, gure inguruko egoerak pixkat aldatzeko eta hobetzeko, eta orduan June hil zanean, beraiek oso argi izan zuten, honekin zehoz egin behar da. Eta sortu zuten Juneren egoak, deitu ziguten lagun batzuei, eta hasi ginen lanean, eta June hil egin zan martxoan, eta elkartea ja sortu edo egin zan ekainean. Eta zergatik Juneren egoak izena? Familian Carlosek beti deitzen zion tximeleta, Juneri. Orduan, pixkat imaginatzeko oso metafora potentea da tximeletarena, egoak, egal egiten dula, itxaropenerako mezu bat ere ezabatzen dula tximeletak, eta horregatik Juneren egoak. Eta zein da Juneren egoak elkartearen helburua?
berez, gaixo edo hil egin den aurren familiei, pixkat euskarri edo soporte bat ematea, sortzea, sare bat, beraien beharrak edo asetzeko. Eta nolako familiak hurbiltzen zaizkizu, ze profiletakoak? Bueno, baldintza bakarra izango litzateke bere aurrak edo gaixo edo hil egitea izaten dela. Eta ze gaixotasun mota, edo zein gaixotasuna izan daiteke. Gaixotasun horrek familian vulnerabilitate egoera sortzen baldin badu, gure gana jotzen dira eta saiatzen gara laguntzen. Ze laguntza mota? Laguntza mota ezberdin daude, segur zenolako beharrak ere sortzen diran, edo zenolako beharrak dituen familiak berak. Esate baterako, hainbat dira, ez da, laguntza ekonomiko izan daiteke, baina esate baterako baita ere, gaua pasatzera joate edo txandak egitea ospitalean aurra zaintzeko. Bai, hori hasieratik, nola baita esateko, hasieratik sortutako behar hori edo ikustetako behar hori somatu egintzan, eta orduan txandak egiten ditugu ospitalean, gure aurrak zaintzeko. Eta gurasoei ematen diegu aukera, etxera juteko beste seme alabekin ere egoteko, eta hori egiten dugu. Eta zer sentitzen da horrelako txanda bat egiten denean? Ni ama naiz ere, orduan juten nintzenean edo juten naizenean ospitalera aurrekin egoteko, zure, ez dakit nola esan, emozioak sortzen dira. Zuzaiatzen gira beti alik eta hoberen egiten abesten diegu aurrei, aldatzen dizkiegu pardelak, edo biberoia ematen diegu. Zer supesatzen du emozioa, eta azkenean nik beti pentsatzen dut, ematen duten baino gutxiago jasotzen dutela horrelako esperientziekin. Eta hori, ez dakit, azkenean emozioak transmititzea hitzekin oso zaila da. Eta zenbat familiari lagundu diezuen, orain arte kalkulatuta daukazue, eta nongoak diren baterako? Gutxi gora bera, hasieratikan 60 familiei arreta eman diegu. Momentu honetan 25 familia ditugu gure sarean. Eta, egoerak ezberdinak, gaixotasunak ezberdinak ere dira. Eta nondik datozen, ia gehienak etorkinak dira, familia etorkinak dira. Momentu honetan, komentatu dut, 25 familia ditugu, eta horietatik 5 Euskal Herrikoak dira, eta beste gainontzeko guztiak kanpotarrak nola baita esateko. Horrek ere isladatzen du, zenolako aberazgarritasuna edo zenolako aberatxagaren horrelako kulturak ere ezagutzeko aukera ematen digutelako. Bai, eta eskartuko dute, ze beste gainera, laguntza administratiboa ere ematen duzu, ez da? Bai. Laguntzen diegu gizarte zerbitzutara juten, papeleoak betetzen, segun ze egoerak diren, gu hor martxan jartzen gara. Egia da ere, ia gehienetan familia hauek ez dute sarerik bere inguruan. Etorkinak dira, etortzen dira kasu honetan errenderira, baino beste herri askotara, eta sarea falta dute, tamalez. Baina pixkanaka, guk beste bideak ere zabaltzen dizkiegu, eta horrela gabiltza. 2015an June Sánchez Tolare Txipi beka ere sortu zenuten. Zer da beka hori? Beka honen bitartez, saiatzen gera, ekonomiko ekarpen txiki batekin, saiatzen gera investigazioari laguntzen. Nola baita esateko, investigazioa beharrezkoa da, minbizia pairatzen ari diren familiei laguntza emateko. Orduan, beka honen helburua da, lortzea beraien bizitza hobetzen, beraien kalitatea hobetzen, nola baita esateko. Argi dago zuek lan handia egiten duzuela, baina zuek ere elkarte gisa izango dituzue beharrak. Bai. Ze behar dituzue? Lehenengo beharra da ekonomikoa. Gauza asko ezin dira egin dirua ez baldin badago. Tratamenduak ere oso garestiak dira, eta horretarako dirua lortu behar da familiei emateko. Ze behar, gehiago,
voluntarioak ere behar ditugu, eskuak, buruak pentsatzeko, eskuak egiteko, behar dira voluntarioak. Eta tamalez ere, azken bolada honetan, voluntarioen kopurua jeitsi izan dela. Nik uste dut ere, hori da nire hausnarketa pertsonala, pandemia ero honek, hori ere eragina daukela baita ere. Eta bueno, horiek izango liratezke gutxi gora bera gure beharrak. Zuk azkeneko 10 urte hauetan zer ikasi duzu, Juneren Egoak elkarteari esker? Nik uste dut zer ikasi dudala, humilago izatea, eskuzabalagoa izatea, solidarioagoa izatea, eta baita ere laguntza eskatzeko gaitasuna ere lortu detela 10 urte hauetan. Nik ere, beti esaten dugu bezala, ez da, voluntariook ere behar degula gure burua zaintzea, hori ere ikasi dut 10 urte hauetan. Joli, zuri ere beraz, ego solidario batzuk atera zaizkizu 10 urte hauetan? Ez dakit. Agian bai. Joli, lagun bat jarriko izugu ondoan. Ongi ezagutzen duzun lagun bat eta lagunduko digu elkarrizketan aurrera egiten, Alazne du izena, eta Alazne elkartearen sorkuntzan egon zen, eta gertutik ezagutzen ditu Juneren gurasoak berak ere. Zalantzarik ez zuen izan elkartera bolondres moduan batu, eta ekitaldien ardura hartzeko gurekin da Alazne Mendikute. Kaixo, Alazne. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo, Alazne, eta zuri zer eman dizu, Juneren Egoak elkarteko bolondres izateak? Galdera zabala da hori. Ematen duzuna, baina askoz ere jasotzen duzu, voluntario lanetan ibiltzen zenean. Beste ikasketak, beste realitate batzuk ezagutzen dituzu, eta normalean oso zaila direnak. Empatia sortzen da, beste zure inguru horretan, hor zabiltzan mundu horretan, eta maitasuna pila jasotzen dugu, asko jasotzen dugu. Bueno, ari gara argazkiten ikusten, oso okerrez baldin bagaude bolondresak. Zenbat zarete gutxi gora bera, Alazne? Badakagu hor poltsa bat gudeitzen dioguna 50 bat inguru gaude, baina bueno, aktiboki gutxiago gea momentu honetan, 15-20 bat hor gabiltzanok lanean. Aktibo, baina, dei bat egiten duzunean asaltzen dira, beharra serioa denean asaltzen dira. Bueno, zure familia ere bertan dago, ez da? Elkartean dago. Lauak, etxeko lauak bertan gaude. Bertako voluntarioa gea eta hor buru belarri. Eta zuk ze ardura duzu? Ni naiz ekitaldien arduraduna. Juneren Egoa kalera ateratzen denean ekitaldi bat burutzera, horren arduraduna naiz. Zein izaten dira ekitaldi horien helburu nagusiak? Helburu nagusia da gure lana kaleratzea. Kalera ateratzea, ikusgarria egitea, eta ezagutzera gure lana kale mailan eta herritar mailan. Bueno, urrian egiten duzue Juneren Egoak, eguna, ezta? Hori izango da agian urteko egunik handiena? Hori da gure egun handia, urteko egun handia da Juneren Egoak eguna, eta normalean urrian izaten da. 2 urte ondoren pandemiaren gatik ez dugu ospatu, ezin izan da, eta 22an bueltatu ginen. Eta handia izan zen. Eta aurten gainera 10 urte betetzen dituzuenez, zerbait berezia egingo duzue? Martxan, ari gea horretan ere, 10. urte hurrena ospatzekotan, ideiak ez daizkigu falta, eta hortan gabiltza hor dago esposaketa bat airian, hitzaldiak, berriz ere Juneren Egoak eguna, gehiegi ezin dugu zabaldu oraindik, ez dago zehaztuta. Juneren Egoak egun hortan ordea zer egiten duzu, zer izaten da egitaraua? Dena umen inguruan ospatzeko da, goizean puzgarriak, jolasak, eskulanak, aurpegi margoketa, olakoak izaten dira, eta txaldian gehiago dantza, edo ikuskizunak, magoak, edo olako itxure izaten du. Bazkariak eta ez ditugu iten. Naiz eta Euskal Herrian egon. Ekitaldiak antolatzeaz gain, familiekin ere harreman zuzena izango duzu, Alazne?
Bai. Zer jasotzen duzu beraien gandik? Zer esaten dizute? Jo, batez ere eskerrak, jasatzen dugu eskerrak. Beti eskerrak ematen ari dira, maitasuna pila bat, eta ume guzti horiek oso maitagarria dira. Denak gure zai, beti irrifar batekin hartatzen gaituzte eta gu ere pozik. Baduzue bientzat agian galdera, baina anekdotaren bat edo une bereziren bat oso gogoan gelditu zaizuena? Kasu bereziren bat izan daiteke? Nik uste dut bakoitzai 10 urte hauetan zehose gelditu zaiguna. Nik goratzen dut ospitalean egindako egonaldi bat, haur txiki batekin, eta niretzako izan zen oso potentea. Egun hura duzu gogoan? Zergatik? Asko mugitu ninduen esperientzia horrek. Bai, ama bezala, pertsona bezala. Eta nik uste dut, horrek asko mugitu ninduen eta nire solidaritzaren ikuspuntua aldatu zidan, bai. Alaznezuk baduzu, unerik gogoan? Ospitaleko egonaldi horiek hori gogorrak eta emozionalak izaten dira. Askotan nik eukinun besotan 2 hilabeteko ume bat. Bere amak ezintzuneon eta gure artean, eta hori esatezu, ematen badiozu buelta esatezu, zeitzen den nik hemen, azkenean ni ez naiz bere ama, ez? Baina maitasuna mimoak ematen dizkiozu eta hortxe. Eta ekitaldietan, irudiak ikusten ari nintzen, ze jasotzen dugun kanpoti datorkigun ekitaldi horietan, lezon badago mutil bat, kalu hor zegoena, guk beti esan diogu astakeriak egiten dituela. Bai, 24 ordu korrika, eta horrelako gauza. 24 ordu korrika, 100 kilometro korrika, juneren egoangatik. Eta beste ekimen bat ondotik, Markelen irriak ere, baina egin behar da. 24 ordu martxan korrika, egun horretan ekitaldiren bat ere sortzen da ondoan, programazio batekin, eta hor lortutako diru guztia, berak nahi du eman. Egin behar da. Eta horiek gelditzen zaizkizu gero grabatuta. Eta zuri, zer erakutsi dizu Juneren egoak elkarteak azken 10 urte hauetan? Erakutsi dit pila bat. Horregotea edozin momentutan, erderaz esaten den bezala en las buenas y en las malas, egon empatia sortzea ondoan dakoazun pertsonarekin, horregotea, maitasuna eta... Bueno, familiak beharrezkoa dira zuen elkartean, familiak dira ardatza, azken finean, eta sorpresatxo bat ere badugu bideo moduan, ze familia batek mezu bat bidali digu zuentzat. Kaixo. Kaixo denoi. A ber, Butzako Junen egoaken sartzeak oso pozgarri izan da, oso positiboa. Bertan dagoen jendea zoragarria da, Amai eta Carlos sortu zutenak oso biozondiko jendea da, eta orokorren bolondres guztiak ere horrelakoak dira. Eta ezagutu jendea da, pixkat txolera gu bezala oso egoera zailean dagonak, eta bintzat han ulertuak sentitzen geha. Orokorrean gizarteak ulertzen ez dituen egoerak, bintzatan jende ulergarria dago. Eta laguntza behar bat dugu momenturen batean ere, laguntzako prest dago jendea da. Aier, dut izena. Nik zein hizkuntza egiten dut. Juneren egoak asko maite dut. Han lagunak jolastu eta oso pozik nago. Juneren egoaken egiten dienekin zartuzu politikak izaten dira. Bueno, nik esateko azkeneko esateko da, jende oso zoragarria dagoela, benetan laguntzeko prest, eta aurrera jarraitu dezatela. Venga, eskerrik asko. Nola hundi egiten dezuten. Bueno, hortxe familia, Etxeberria Galarraga familia oso okerrez baldin bagode ezagutzen dituzu, ezta? Jolin hor dira? Dira errenderiko familia bat.
bere semek, bere mutilek bi gaixotasun ezberdin dituztela, eta hasieratik, beraiek hasi zirenetik, gurekin egon dira, adibidez, familiekin antolatzen ditugu... Denera puntatzen dira. Bai, hori da. Beti daude. Antolatzen ditugu kedada moduko bat, eta beraiek parte hartzen dute. Eta ez dakit oso jatorrak, oso gertukoak, eta aurrak dira la bomba. Oso maitagarriak. Alaz nezen mezu bidali dizuen, zuek ere zerbait esan nahi dizue beraiei? Edo familiei orokorrean zer esango zeniekete? Mila esker, mezu horrengatik eskertzekoa da. Eta momentuz lanean jarraitzeko asmoarekin gaudela gu hemen, bai beraiengatik eta beste guztiengatik ere. Gogoz gabiltza, momentuz beste 10 edo gehiago etor dadila. Eta familiengan ere ikasten dugu indarra. Ze nolako jarrera duten arazoen aurretikan. Gure motorra dira beraiek. Bai. Tira, guazen Amaia Agirreren gana. Amaia Agirre, arratsaldeon, Juneren Hegoak elkartea ezagutzen ari gara, eta zenbat jende batu dituen, zuri zer iruditu zaizu elkarteak egiten duen lana? Arratsaldeon, hemen, ni ere unkituta horkoak bezala, niretzat Juneren Hegoak lehenagotik ezagutzen nun, eta niretzat berezitasun bat da, eta nire ustez aipagarria egiten duten lan eskerga, Haseran, Juneren ganako elkartasunez eta ondoren beste hainbat familiri laguntzeko borondate hori. Amaiera lazgarri eta gogor baten ondoren aukera bat zan etapa bat edo ate bat ixtea, eta hauen erabakia izan zen justu kontrakoa, alegia ateak, leihoak eta besoak zabaltzea. Olatu maharikatu batek jotako aitza arrakalatuta suntsitu arren nola izan diren gai bakoitzak bere alea jarri eta elkartasun ondartza eder bat sortzeko. Eta esango nuke ezagutzen eta parte hartzen dudan elkarte eta taldeak kausa edo arazo edo premia jakin eta zehatz batek eragiten dituela, baina Juneren Hegoak ez dela partaide kausa homogeneo batek sortua, premiatik bai, baina eragiteko eta laguntzeko gogotik eraikia izan dela. Eta horrek egiten duela berezi eta aberats elkartea. Eta ze esanik ez, badaukaten bolondres sareak. Eta aipatu duten bezala nik ere badakit porrotx ondoan hartu eta ospitalera bertxotara joatea zer den. Eta irribarrea sortu arren, gero atea zeharkatzen dezunean ez da ze barne zurrunbilo, eta justu hori dana berritu dit, eta egia da, olako momentuak denok bizi barko gaituzkela, esan duen bezala, humanidade ariketa bat eta humiltasun ariketa bat egiteko. Amaia Agirre, eskerrik asko zure hitzoiengatik, berehala izango gara berriz ere zurekin, eta beste lagun bati esango diogu sartzeko zuen ondoan jardaten orain. Elkarteko beste bolondres bat ezagutuko dugulako. Inguruko elkarteekin duten harremana kudeatzen du berak, eta bere lanarekin jendea lagun dezakeela ikusteak asko betetzen du. Gurekin da, Bea Martin. Kaixo, Bea. Arratsaldeon. Eta Bea, zuri ere galdera berdina egingo izutazteko, zer ematen dizu zuri bolondres gisa Juneren Hegoak elkarteak? Bizipoza. Bai. Egia da, eta, errepikatuko naiz, ze ja esan dute, baina ematen dudan baino gehiago ematen dit voluntarizateak. Zu noiztik zaude elkartean? Ni pixka behan dasago sartu nintzen, baina 9 urte aldera daramadia Juneren Hegoak elkartean, baina, bai ezagutzen nuen hasieratik zeintzan egoera, nola zegoen June, prozesuan zeraman, gertu deukat pertsona bat, eta azkenean hortikan ezagutu nuen, eta horregatik sartu nintzen, ze proiektua oso unkigarria iruditu zitzaidan hasieratik, esperientzia ezugarria izan zen, egotia prozesua entzuten eta bizitzen kanpotikan ere bai. Eta ni beti esaten dut, Carlos eta Amaiak dira, nola, ez dakit nola esan, como nuestros gurus zentzu horretan, azkenean bereiek izan zuten esperientziatik sortu dute olako proiektu bat, dolua lantzeko, eta hori iruditzen zait izugarria dela.
Eta zuk elkarteari dagokionez, zer da zuk betetzen duzun zer egina? Zer egiten duzuzuk? Elkarrekin arloan barruan nago, pixkat koordinatzen dute espazio hori edo arlo hori. Eta helburu nagusia da elkartekin harremanetan egotea eta sensibilizazioa. Gazteei, aurrei eta... Bai, hori ere gako garrantzitsu bat izango da, ezta? Beste elkarteekin elkarlana eta aipatu zu bezala gaztekiko sensibilizazioa. Hoixe, bai. Txarea dakago bizipoza, gure txapela dela, gure aterkia dana. Eta bai, azkenean bizipozak ematen diguna hori da, ez? Beste elkarteekin harremanetan egoteko, babesa ematen digu bizipozak, elkarteak, eta bai oso garrantzitsua da. Askotan guk ditugun egoerakin ezin dugula jarraitu, edo ez dakagu baliabiderik beraiekin lan egiteko, eta egon behar dugu, ez? Beste elkartekin lanean askotan deribatzeko, ez? Gure egoerak, gure elkarteak ezin ditu olako zerbitzuak prestatu, ez? Edo eman. Bueno, eta gaur aurkeztuko dugu bizipozarekin batera aurkeztu duzuen edo egin duzuen abestia, Egan, zer iruditu zaizu? Izugarria. Gustatu zaizue? Bai, ez esango dugu, ez da? Bai, eta bideoklipak grabatu genuenean oso arratsalde polita izan zen. Voluntario oso desberdinak ginean, familiak oso... Familia asko gerturatu ziren. Bai, eta nik uste sortu zen giroa eta emaitza ikusikoa. Azkenean bideoan ikusten da. Bai, eta berehala ikusiko dugu, Xabier Zabalaren musika, esango dugu, Miren Artetxe bertsolariaren hitzak eta abesten Ines Osinaga eta Etxe, oraintxe bai, Egan gozatuko dugu. Elkarri putze gini, eta elkarri tirata. Posible data ez zaigu ezin darrik, ez gogorik falta. Orain airean goaz egaka. Biegoetan dartaraz handago buztanikara. Bera erortzen bada esan dio egaberak, batzutan jaustea ona da. Bueno, bea, ze kanta alaia, ez da? Azken, ze kanta alaia, ez da? Egia da tarteka egoera gogorrak bizi dituzuela, baina alaitasun hori transmititzen du kantuak. Bai, eta azkenean gure egoa alaia gea, ez? Hangaure, eta bai. Gure elkartean kolore asko dago, Beti koloretsu juten gea, kamisetak, sudaderak eta denak oso koloretsua dira, orduan hori bai transmititzen dugu. Eta gure familiek ere koloreak ematen dizkigute. Bai, eta hor gainera asko bildu ziren, esan dugun bezala. Bai. Familia asko. Bueno, ikusi ezagun beste bideo bat, hain zuzen ere Miren Artetxe letragileak eta aur batek izandako elkarrizketa. Eta zenbat laguntzen duen hegaldia hasi aurretik jakiteak erortzen bazara norbaitek jasoko zaituela. Ospitalera bisitan lagunduko dizun jendea, bidaiak eta leku aldaketak erraztuko dizkizuten lagunak, zu gaixo dagoen pertsona bat zaintzen ari zaren bitartean, maite dituzun beste pertsonak ere zainduko dituzten lagunak. Gaixotasuna edo doluak izatasunez eta naturaltasunez bizitzen lagunduko dizun jendea. Jende horrek osatzen du Juneren egoak elkartea. Egoaize bero jendea eta iparraize jende freskoa da. Haize guztiak direlako onak behar diren unean tximeletak egalda daitezen, eta ego guztiek balio dutelako egan egiteko haizea alde denean. Eta parre egiten du, Ego guztiek balio dutelako egan egiteko haizea alde denean. Bea, ze saldi polita. Oso. Baina ikuste ondo azaltzen dula, zer da Juren egoak eta zer nahi dugun, eta bai, esango nuke baiet. Etorkizunari begira, ze helburu dituzuen elkarteak? Nork erantzun? Nik esango nuke berdin jarritzea, familiak atenditzea,
lehen errepetu duen, voluntarioak izatea, dauden beharrei erantzun bat ematia, ez? Eta nik uste Eta gure leloak ere esaten duna. Jende txiki askok leku txikietan gauza txikiak egiten mundu alda dezake. Eta guk munduan aldatu nahi dugula. Piskatxo bat bintzen. Piskatxo. Bai, alazne hori da, agian kontua ez da mundu guztia aldatzea, ez da, ezin dugulako, baina bakoitzak bere pixka bat ematen baldin badu, zerbait aldatzen da. Gertuko mundua piskatxo bat aldatzen badegu, pauso bat eman dugu, eta hori garrantzitsua izan daiteke. Bueno, goazen berriz ere Amaia Agirreren gana. Amaia Agirre, arratsaldeon berriz ere, beste behin bideoklip zoragarri bat, ekarri digute Bizipoza elkartekoek, eta zuri zer iruditu zaizu abestia? Indarra handikoa, barruan estanda bat eraiten duena, bi abeslariak ere alakoxeak dira. Eta gero, letragileari Mireni kuku bat eginez, aipatzen du txepetxea bezain txikia ez, zen June, eta Otaino bertsolariak bazituen bertso batzu txepetxari jarriak ez, eta lehenengo adiz entzun nuenean kanta horixe bera etorritzean, kantatzen du Otainok txepetxea egazti txiki baina saltarina dela, eta kabiari bi zulo egiten dizkiola bat aurrean eta beste atzean, aurrekoa tapatzean jakiteko nola atera ez da, alegia atzetik, eta Juneri aurreko sarbidea itxi zion minbiziak, baina gurasoek zabaldu dute atzeko atea, eta Juneren egoek Bizipozaren hegaldia bideratzen duten beste hainbat familientzako egin dute bidea ez. Eta irakurri nuen, uste dut beraien web orrian dagoela, hileta elizkizunean apaizak berak esan omen zuen han zerbait magikoa sortu zela, eta izugarria da alaba txiki bat galdu ondoren nola atera daitezken indarrak euren egoera berean egon daitezken familiei egoak eskaintzeko. Eta kantuak dion bezala ezin dena posible da, eta beraz zorionak. Amaia Agirre, mila esker gaur ere gurekin izatearren, eta asteburu onona izan. Hirukote amaitzen joango gara, baina aipatu dugu baduzuela sentsibilizazio kanpaina bat gaztei dagokiena edo gaztei bideratua. Zer jasotzen duzue gazteen gandik? Askotan juten gainea behien gana, lantzen dugu gehiago, zer egin dezakete baita beraiek mundu aldatzeko, ez? Eta oso gauza txikiak esaten dituzte beraiek, eta hori da behar deguna edo dene deguna, ez? Eta beraiek jasotzen dute hori eta transmititzen digute hori ere bai, ez? Errenderian oso ezaguna izan da June, izan da Junen egoak, da Junen egoak, eta gu gerturatzera behien gana eta beraiek ikustea gertutik, ez? Zer dan eta zer izan zan, nik uste baita geritzen dira historia horrekin eta juten dira etxera bestera batera. Eta askotan gurasoek esaten dute, eske hitz egin dute Junen egoari buruz, ez? Eta badakite June zein dan, badakite zer gertatu zan, nik uste dut hori da jasotzen duguna, ez? Beraien feedbacka eta kanpotikan egiten dutena, ez? Jori Alazne eta Bea, mila esker gure gana ere etortzeagatik, guk ere June ezagutu dugulako horrela, eta zuen elkartea ere bai, eskerrik asko egiten duzuen lan guztiagatik, eta jarraitu ezagun denok pixkatxo bat ematen asko behar duten horientzat. Eskerrik asko benetan. Zuei. Mila esker. Bueno, eta goazen aurrera, gaur hasi eta martxoaren 29 arte loraldia jaialdia ospatuko da Bilbon euskarazko kultura erdigunera ekartzeko, eta gu Gontzal Dorronsoro bidali dugu bertara. Bai. Gaurkoan Bilbora etorri gara, atzo aurtengo Loraldia Festivalaren inaugurazioa izan zalako, eta horrek zer esan gure dau? Egun hauetan Bilboko txoko guztiak euskal kulturaz beteko direla, eta guk zetasun guztiak ezagutu nahi ditugunez, bertara etorri gara. Amaia, atzo eman zenioten aurtengo Loraldia Festivalari hasiera, okeraz banago, 9. edizio izango da aurtengoa. Bai, 9. ediziora, atzo hasi, zuk esan bezala, eta martxoak 26 bitartean. Egunero dago zerbait, musika, dantza, literatura, bertsolaritza, ikusentzunezkoak, gusto eta adin guztietarako. Eta, bueno, oso pozik emaitzarekin.
aurtengo leloa mailua gara. Izango da, edo izaten ari da, zergatik? Bueno, Gabriel Aresti da gure aurtengo erreferenteetako bat, eta berari hartu dizkiogu hitz horiek, ez? Berak esaten zuen bere poesia batean, artea eta sormena berez badirela mailu bat, ez? Gizartea eraldatzeko botere hori eta almen hori daukatela eta hori aldarrikatzen zuen, eta guk horrekin bat egiten dugu. Aurten, iaz bezala, ez dira bakarrik sortzaile helduak egongo, gazteak bai? Bai, iaz eman genion hasiera Loraldia terminala deritzogun proiektu bati, gure gaztea alorraren baitan, eta egun bateko festivaleko programazioa sortzaile gazteei eskaintzen diegu, ez? Azkenean beraien profesionalizazio bidean, izan dezaten plaza bat, Bilbo bezalako hiri handi batean, eta erakus dezaten zer proposatzen duten. Gainera, batzuentzat lehen esperientzia da oholtza batean, eta oso ilusionaturik etortzen dira, oso animatuta, eta harrobia gogor dator, eta oso proposamen interesgarriekin, bai. Hurrengo urtean 10 urte beteko dira, festival hau hasi zenetik, Amaia, ez dakit zerbait berezia egingo duzuen, momentuz ez dakizue? Bueno, 2024ko programazioa ia lotuta daukagu, guk gure produzio propioak direnean batez ere lan egin behar dugulako denbora askoz lehenago hasten gara lanean, eta ez bakarrik 10. edizioa, 11. ere badago bidean, orduan bai, etorkizunera begira. Haupa, mila esker bikote hori da hori etorkizunera begiratzea, datorren urteko eta hurrengoa ere bidean doazela. Tira, momentuz, aurtengoa gozatuko dugu, gaur hasi eta martxoaren 29 arte, Bilbon Loraldia, eta orain hemen bibazuekeko jardinean lore eder bat. Biba Albina Stardust. Kaixo, Albina. Kaixo, arratsaldeon, cariño. Zer baduz ongi? Oso ongitazu. Ongi, gustatu zaizu aurkezpena? Asko. Hemengo jardinean lore eder bat. Hori naiz ni, zu bigarrena. Ados, balio dit. Bueno, martxoaren 8 zer moduz ospatu zenuen? Nik oso ongi, eta zuk zer moduz? Zoragarri. Bueno, hasteko lanean, behar den bezala, eta gero egin beharrekoak egiten. Oso ongi, cariño, oso ongi. Gaur literaturari buruz. Hori da. Hitz egingo dugu, ezta? Bai. Baina zer literatura? Begira, arraroa dirudien arren, gaur hitz egingo dugu literatura erotiko eta aur literaturari buruz. Eta biak uztartuta? Biak batera. Bueno, ados, oso interesgarri gustatu zait. Hala ere lehenik eta behin, zuriritza izu literaturan oraindik ere pertsonaiei dagokionez beti patroi berdinak errepikatzen direla? Edo aniztasuna falta dela? Nik ez duk esango falta denik, nik uste dut aniztasuna hor dagoela, nik uste dut ikusgarritasun gehiago eman behar zaiola aniztasun horri. Ados. Bueno, esan duzu aurrak eta literatura erotikoa. Bai. Zer da ekarri duguzuna? Ekarri duguna da idazle zoragarri bat. Bera da Ana Jaka idazlea. Bera da feminista, boiera, zoragarria, eta berak lantzen du literatura erotikotik aur literatura araño. Ados, berekin hitz egin duzu? Bai, berarekin egon izizketan, eta elkarrekin osartu dugu literaturan entzuten ditugun ahots berriei buruz. Bueno. Ikusiko dugu? Bai, ikus dezagun. Venga, ezagutuko dugu Ana Jaka idazlea. Zu idazle, feminista eta boiera zara, ezta? Hori da, bai. Baina idazketari buruz egin baino lehen, nik galdera bat bota nahi nizun. Zuk nola ikusten duzu LGBT komunitataren egoera Euskal Herrian? Bueno, ni oso baikor nago. Azken aldi honetan, batez ere azken urtetan ikusten ari naiz, zalantzari gabe urte askoren borrokaren ondorioz, hobeto gaudela, ez? Batez ere bi kontutan ikusten dut nik hobekuntza hori, batean bat litzateke ikusgarritasunean asko irabazi dugula, eta, bueno, hainbat ere mutan falta da presentzia hori, ez? Badira futbola bezalako munduak eta beste batzuk, baina, bueno, jungo gara irabazten, ez? Tokia. Poliki, hor gabiltza. Hor gabiltza, eta gaineratzuk egin duzu ikusgarritasuna eta literatura eta duela gutxi hemen Iruñan antolatu zuten Marikaroa. Hori da, bai. Eta zuk kontalizunak tailerra egin zenuen, ez da? Zela, estena erotiko baten idazketaren inguruan, ez? Hori da, bai. Idazketa erotiko bat
praktikatzea zen asmoa, orduan, bueno, pues estena batekin konformatu ginen, ze azkenean denbora ere mugatua da, eta, bueno, azkenean erotismoa literaturan askotan modu horretan ematen da, ez? Ez da, igual, liburu osoa erotikoa izaten, igual pasarte bat besterik ez da behar, ez? Orduan, hori zen helburua zen bakoitzak berarentzako erotikoa den zerbait sortzea. Eta zuk zer ondori atera zenituen? Ondorioak, importantena hori, esperientzia bidez ikasten dela, jendea desiatzen dagoela gauzak egiteko eta askotan behar dutena da bultzada txiki bat. Batez ere, bi ondorio horiek, ez? Behin jarrita, disfrutatzeko ere jarri behar dela disfrutatzera, ez? Eta euskal literaturan ze erotika eredu ditugu? Bueno, nik uste dut leku askotan bezala oso eredu heterozentrikoa izan dugu, baina, beti ni zentzu hortan uste dut konplejuak bota behar ditugula, ze euskal literatura, euskal jendea eta ez da ematen duen bezain, ez dakit, lehorra edo erotismoa landu da, eta badira adibideak aspalditik. Duela gutxi Heptamerona, uste dut horrela esaten dara, erregin nafar batek idatzitako liburu bada, frantsesez idatzi zuen, baina orain euskaratzen nahi dira, eta pasarte erotikoak ditu, eta hori aspaldikoa da. Eta nik esango nuke euskal literatura ez dela bereziki pakatua, euskal literaturak ez dio muzin egin sexua idazteari, badaude adibideak. Eta nik uste dut burutik kendu behar dugula aurreiritzi hori. Hori da, total. Eta gutxu gara bera zan duzu, baina gatu nahi nizun, uste duzun, ahots berriei, ahots feministei, LGBT ahotsei era, ikusgarritasuna ematen digute orain? Edo gure espazio ematen digute orain? Gehiago, igual, nik uste dut gehiago behar dugula, ez? Errealitate hau da, eta erreferenteak, lehen hemen zuden, orain egotzen joan dira, baina oraindik ez gara iritsi, ez? Nik uste dut gaudenok, oraindik ez gaudela behar bezala errepresentatuta, baina, bide horretan gaude. Gauza asko esan ditu, besteak beste eta horrekin hasiko naiz, euskaldunak ez garela ematen dugun bezain lehorrak, Albina. Badirudi ez, gara, super itxiak. Hori izaten da? Hori izaten da, baina nik ez nuke hori esango. Oso espresiboak beti ez gara? Edo bai, nor daki. Edo agian nik ez dut zain itxiak garen, nik ez. Agian nor izango da. Denetarik dago. Hola, literatura erotikoa zari garela, Greiren 50 itzalak liburuak 1 milioi liburu baino gehiago saldu zituen. Bai. Horrek ze iradokitzen dizuz hori? Alde batetik uste dut, erakusten duela literatura erotikoarekiko interesa dagoela, eta saltzen duela. Bestalde, niri justo liburu ez gustatzen. Bai, zergatik? Uste dut, erlazioa ez dela oso osasuntxua eta nahiko toksikoa dela. Uste dut, beste erotika eredu asko interesgarriak direla. Eta hemen Euskal Herrian baditugu adibidez asko, oso zoragarriak ere, eta horiek ere kontsumitu behar ditugu. Hori ere aipatu du, ez da? Askotan agian badagoela erotika literaturan eta euskal literaturan, baina agian oraindik ere, hori ereduak pixka bat desberdinak erakutsi egin beharko liratekela, ez da? Hori da, eta esan dizudan alen, hor daude, ezagutu behar ditugu. Nik uste dut, baditugula referentak, badugula aniztasuna, badugula erotika modelo ezberdinak, baina ezagutu behar ditugu eta ezagutarazi behar ditugu. Ana Jakak umeentzako literatura ere egiten du? Ze klasetako literatura? Azkenean, aniztasun hau umei hurbiltzeko literatura egiten du. Eta berak sortu zen liburu zoragarri bat deitzen dela Mari Mutila naiz eta zer. Hori egia da, nik hori liburu hori ezagutzen dut, Mari Mutila naiz eta zer. Ana Jakak idatzia. Berekin hitz egin duzu horri buruz? Hori da. Bideo honetan hitz egingo dugu haur literaturari buruz eta honek daukan garrantziari buruz. Osongi. Ikusiko dugu? Venga, ikusiko dugu Mari Mutila naiz eta zer. Ana, zu gainera aur literaturan lan egin duzu, ez da? Uste duzu garrantzitsua dela mezu hauek eta aniztasun hau ere aurrentzat eskuragarri izatea? Nik uste dut realitatea ez dela mozorrotu behar. Aurrek ikusten dutena hori da. Baituzte bi amak, baituzte homoseksualak, ikusten dute leku guztitan. Eta orduan hori liburuetan egon behar da. Bestela gero gainera hainbat kasutan gai hauek lantzen dira gai bezala. Esan nahi dut, personai honek arazo hau du olakoa delako. Eta hori beharrezkoa da batzutan, baina beharrezkoagoa da paisaiaren parte izatea era guztietako personaiak. Eta zer bilduman zuk
Marimutila naiz eta zer liburua idatzi duzu, ezta? Liburu izan zen aurrentzat idatzi nuen lehena, gai hau bereziki landu nahi nuelako. Bilduma honetan beti dira personai aldunduak. Orduan, holakoa naiz eta zer. Eta orduanek faltan botatzen nuen marimutil bat. Orduan, marimutil baten historioa da. Eskoletara eta joan izan naizenean, askotan mutikoak dira identifikatzen direnak. Ez dakit zuri gertatuko zitzaitzun, baino mutiko bat egiten badu zerbait, haibez dantza klasikoa edo, oso erasotua izaten da. Igual neskak ezain, beste orduan, liburu honekin asko identifikatu dira mutikoak. Beraz, argi dago aurrera pausoak eman ditugula, baina etorkizunari begira, ze beste aurrera pauso, ze beste aldaketa nomar dira? Bueno, niretzako oso garbi daukat, pilota gizon heteroengan dagoela orain. Total. Osea, guk gure bidea egiten jarraituko dugu, feministok, LGTB-kideok, danok aurrera goaz, jarraitzen dugu, badakigu guztere egin behar dugun, baina gizon heteroak oso galduta ikusten ditu. Eta orduan, haiek pila jarri behar dituzte, ze bestela ari gara denbora guztian, euren jarrerarekin talka egiten. Adibidez, egiten da taller bat, egiten da hitzaldi bat. Ez dira etortzen, ematen du etzaiela gaia interesatzen, eta haiek ere irabazteko asko daukate. Orduan, hor ikusten denik urrengo pausoa. Dena da hezkuntza, ez? Desikasi behar dugu, gauza berriak ikasteko, eta hori guztiok egin behar dugu. Bai, eta batera egin behar dugu bidea. Bueno, hemen bat dugu adibide superona, ez? Zerbait berria ikasteko. Bai, irakurri dezaten. Bai, begira, helduentzat niretzako oso, ez dakit, esperientzia polita izan zen liburu hau irakurtzea. Leslie Feinberg, aktivista lesbiana, transgender, sindikalista, eta orduan bere historia kontatzen du liburu honetan, autobiografikoa da, referente boiero, ezbitar eta marimutilak behar ditu. Hau da, marimutil txiki eta hoan. Marimutil handi, bai. Horrentzat, badago bilduma bat nik asko maite dudana, eta da monstro txikiak. Eta monstrueito batzuk dira. Orduan, iruditzen zait oso ideia polita, aniztasunari buruz hitz egiteko, eta gainera hemen ere lehen aipatu dudana, ez? Gai batzuk zeharka ere edo paisaian lantzen dira. Adibidez, agintxok bi ama ditu, Drakulia eta Vampiria. Mila esker, Ana, mila esker gurekin izateagatik, eta mila esker egiten duzun lan zoragarriaren gatik, cariño. Zuri ere bai, mila esker egiten duzun lanaren gatik. Bueno, eta adibide gehiago ere eman ditu, eta guk ere eman izan ditugu adibide gehiago. Guk ere ikusi ditugu liburuak, komekiak, denetarik horregatik, hainbestetan diot materiala badago, aniztasuna badago mesedez, eta favorez, joan zaitezte liburutegitara, dendetara, galdetu eta bilatuzte Euskal Herrian, eta Euskaraz badugu material pila bat eta denak zoragarriak. Bueno, eta gauza asko esan ditu, esate baterako interesantea dela, bai, horri buruzko istorioak zehazki idaztea, baina bai, paisaiaren parte izatea aniztasuna. Hori da. Eta nire gustatu zait esan duena, adibidez, liburua dela marimutila naiz eta zer, baina mutiko asko identifikatuta sentitu zirela, eta asko ikasi dutela, beraz, hori ikusten dugu ez dela engarrantzitsua. Ez dutela bakarrik marimutilek irakurri behar liburu hori ez, guztiontzat dela zerbait garrantzitsua. Albina Estardaz, mila esker gaur ere etortzeagatik. Mila esker zuri, kariño, beti bezala, berdin, kariño. Mila esker. Tira eta aurrera jarraituta gozen gure gonbidatuarekin, kasu egin behar diogulako, abeslaria, musikaria, idazlea, artista handia denen gainetik. Gartxot, arratsaldeon! Arratsaldeon! Gartxot, begira, gure lankideak erotuxe martuta dabiltza, bereziki errotuluak hemen azpian agertzen diren esaldiak idatzi behar dituztenak, ze ala esan digute, ala galdetu diate, zuri galdetzeko, Gartxoti zer jarri behar diot, abeslaria, musikaria, sortzailea, idazlea, zer esango diegu, zer jarriko dugu? Saiatzen da norbait, igual, baino lasai, nahiko haindezu ja hemen nire edadia erakusteunen kartel personalizatua inda, seke nahi zuena jarri eta ondo ibiliko, gara? Osongi, orduan, osongi, 21 horrekin, zure adina horre, hor dagoela, adierazita. Eta Jesus, entzun duzuen, nahi duzuna jartzeko. Bueno, eta zure abeslari, musikari, sortzaile, idazle fazetak landu nahi ditugu gaur, gai guztia landu nahi ditugu, ostirala da, presarik ez duzu izango etxera joateko. Egia esan ez. Ondo zaindu nauzu hemen kafiakin, eta guztoa nago, izketaiteko goguakin. Berehala Gartxot, hemen izango zara, beraz ez joan oso urrutira, eta zuek ere, hortxe gelditu, ostirala da, baina presari gabe, biba zueken Gartxot. Arratsaldean berriz ere guztioi eta berehala izango dugu hemen Gartxot gurekin, baina lehenik eta behin oroitarazi nahi dugu atzo hemen Gatibukoak izan genituela
eta martxoaren 18ko Miribillako kontzertu handirako sarrera bikoitz bat ekarri zutela zuen artean banatzeko. Eskatu genizuen abesteko bidaltzeko audioak eta badugu irabazlea. Entzun, tirapu! Buelteu dire, eskotiek, eta hueltan dau pekatu zazoien. Gabak zerueri begire, ta zure marradun minigonie. Gu, zua, eta oiana gara. Hortxe, zuen audioa mila esker bidaltzeagatik eta oiana zubero, zuretzat, beraz, sarrera bikoitz hau martxoaren 18irako zu nahi duzunarekin joateko zuerekin edo beste norbaitekin. Eskerrik asko benetan eta zorionak. Eta orain bai, Gartxoti sartzeko esan behar diogu, baina hemen dugu Jon Artano. Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon, Maialen, hau da poza hemen egotea. Ze plan bikaina ostiral arratsalde baterako, Bai, ni txoratzen nago, ze gaurko gonbidatuak pikirri jartzen nago. Bai, gainera... Liburua dedikatu dit, horre kamerinoan, eta pospozi nago. Bale, horreraino kontatuko dugu orduan, ezta? Bai, bueno, geltokiak errepasatuko ditugu. Bai. Geltokiak. Sartzeko esango diogu orduan? Esan? Bai, esango diogu sartzeko. Artista handia da bera, aurpegi anitzeko artista bere musikaz, ikuskizunez, literaturaz hitz egingo dugu. Biba, Gartxot! Kaixo, Gartxot! Arratxaldean, zer moduz? Bai, bai, eseri. Zure oinetara, jauna. Bueno, Gartxot, eta ez dakit zer sentitzen duzun entzun da Jon Artano pikirri hartzen duzula? Bueno, nik uste, pasadira urte batzuk eta aspalditik ezagutzen eta konfiantza pixkat ere badaukagu, orduan positibotzat hartuko dut. Positibo. Bestela sentiaraztea, bai. Gartxotekin ezin baita aspertu. Hor izketan egon garenean ere, sarretan gertatzen den elkarrizketak hasi aurreko elkarrizketak izaten direla interesanteak eta horregatik jartzen hau pixka pikiera. Bestela ere, bai. Bueno, bakeiago ezagutuko du orduan, bai? Beste guztiak. Gartxot, iaz argitaratu zenuen Gau proiektua. Bai. Baina zer da Gau proiektua? Gau proiektua hitzak Gartxot hau esan nahi du, nola beste 1000 proiektutan ere ibiltzen nahi zen, nuen goga nire sentimentu eta arte pertsonal hori proiektu baitan sartzeko, eta orduan alasi nintzen. Duela urte batzuk, baina bai lehengo urtean munduratu nuela, lehen saiakera disko eta liburu formatuan, eta urten bigarrena izan ere musika talde bat, baina gehiago izan nahi duen proiektu bat, bada nire espresibidadea, ez dakit, anitza denez, hortxe kolokatzen dut eta hortan nabil. Bai, eta lehen esan diguzu 21 urteena hola bota duzu, baina 34 urteko nerabe baten proiektua omen da Gau. Bai, lehen urtean ala jaio zen, orain ja 35 urteko nerabe batena. Baina bai, sentitzen dut oraindik ere, ez dakit, zentzu honenean umetasun eta inozentzia eta gogo eta espiritu hori badauka dela. Ez da erresa bidea, horrek horrere hitz egiten egon geha. Baina egia esan sorkuntzak niri ematen dit bizitzan alako, ez dakit, ipar moduko bat, eta oso nire sentimentuen kronologia hori ere mantentzen laguntzen dit, beraz, ez dakit, adikzio baden, edo bizitzeko modu bat, edo ipar bat, edo nora ez bat, ez dakit, baina hortzen abil. Niri jakimina pizten didana da, hainbeste urtean oholtzatan eta sorkuntzan eta farandulan eta bohemian dabilen tipo bati zerk sartzen dion akulua edo zerk pizten duen orain neurea egingo diat, hori. Bai, beti nahiko ohikoa izaten da ez, talde dinamiketan beti norberatasun horia ze puntuta daño gaientzen edo ez. Nik onartu beharret, gaur egun ere talde askotan ibiltzen naizela, eta gauzen kolektibizazio horrek gauzei balioa ematen diela argi daukat. Baina nik uste bakarti, animalia sozial bat izateaz gain bakarti xamarra garenok, asko apreziatzen dugula etxean bakarrik pasatzen dugun momentu hori, eta nik asko konposatzen dut etxean, taldentzako egin izan dut, baina iritsi zen momentu bat, non pentsatu nuen, orain alakaso nire abestiak egingo ditut, beti ere laguntzarekin, baina pixka zure talaiatik, ez talaia konpartitu hori baizik eta zurea. Nik uste bi gauzak bateragarriak direla, eta hortan nabil. Hau da, ezen, inoiz ez ikusi ez nuen zerbaiti erantzuteko zerbait bezala, baizik eta
barruan dudan zu horri beste forma bat emateko, ez? Esan diguzu lehen gau dela gartxot hau, hori esan nahi duela. Hasieran Jon Hornarekin jarri zenuen abian proiektua 2018an, baina orain esaten duzu zure proiektu pertsonalena. Nola izan da bilakaera? Bai, hemen Jon Hornari beste askori bezala asko zor diot, lagun handia izateaz gain hasiera horretan ere nerekin egontzelako, azkenean guk gau proiektua hasi genuen bekaldi bat jaso genuen ere hor, Donostiako kutsakulturri esker, bai, diru pixka bat eta lokala urtebeterako, eta hor hasi ginen konposatzen, eta gero onartu behar dut, hasiera batean konpartitua sentitzen nuen hori oso nere sentitzen hasi nintzela abestiak, eta bere garaian Jonekin ere asko hitz egin dut, eta proiektu hau ere izan da, eina handi batean, profesionalizazio zail hori bilatzeko saiakera bat ere, bada oraindik ere, eta hor argi neukan bidea norberak egin behar duela, norberak bakarrik sentitzen duelako talaia hori intensidade horrekin, eta Jone ulertu zuen, eta babesa ematen dit gaur egun ere, eta naiz eta ni nire proiektu personala den, jendeak badaki beraiek gabe ezin dudala, eta Jon da bat, baino asko aipan itzake orduan. Bosta abesti argitaratu dituzu, orain beste 4 argitaratuko dituzu diskoan. Harin nira izena izango du diskoak, noiz izango dugu esku artean? Hurrengo ostiralean aurkezpen kontzertuarekin batera kaleratuko diskoa. Gaur 8? Bai. Hurrengo ostiralean? Hori da, eta ni ez naiz oso disko eta vinilo zalea, musika zalea bai, baina formatu fisikoan ez ditut diskoak ez viniloak kaleratzen, nahiago dudan diru apur hori edo inbertsio hori adibidez liburuak kaleratzera bideratu, bideoak egitera ez naiz oso CD zalea, orduan ez CD fisikorik ateako, baina nahi bialduko jot artxiboa eta zuk intzazu. Eta, baina bai, hurrengo astean kaleratukoet, 5 abesti esan dezun bezala aurreratu ditut, eta 4 berri aurkituko ditu entzuleak disko berri horretan. Horien artean kolaborazio oso berezi bat ere bai. Esan daiteke? Eta non den behintzat? Zesan du? Pista bat emango dut. Kontzertua jendeak bilatu dezan eta esfortzu pixkat egin dezan. Dana ezai eman behar ere jendeari, baina kontzertua artista handi batekin konpartituko dut, hurrengo ostiralan, eta hortik dabil kolaborazioa, ez dakit, odei artetik dabil. Ados, oso ongi, oso ongi. Jarraituko dugu horri buruz ere hizketan, baina lehenik eta behin gozatu ezagun zure musika, gauren murru bat bideoklipa daukagu zuentzat. Jaso nahien mina eman nizun, kanpuan kalte barruan unak, gaurkoak akin banu ere nekun, obe. Afektibidadeak mugaik baldu, ez bai jarriz bizi osoa. Eta musika bakarrik ez, dantza ere egiten duzu. Hemena gainera broma moduan iritsi zaizkit testigantza batzuk. Azken bide honetan ez dago eragin garbi profesionala zein den eta zein ez. Ara! Ez dakit seriotasunarekin esandakoak diren, baina bromak aparte hor ikusten dezuen Jaiotz Osa eta Xabi Mujika eta beraien binomio horrek sortzen duen Osa Mujika konpainia izan da, eta beraiek gizaki bezala ere izan dira Jon Hornaren gixan bidean izugarri lagundu didaten bikote bat. Ez bakarrik esango nuke unibertsoa gaur dara matzadan kolore hauek, bideoetako estetika eta beste mila goz, baizik eta motivazioan, bizitza eta artea eta sormena ikusteko perspektiban. Egia esango nuke Jaiotz eta Xabi bideontako altxorrik handiena diren, baino bai, beraiekin binomioan oso gustora nabil, nik uste sormenarekiko gustoaz aparte bizitzarekiko perspektibak ere konpartitzen ditugulako, eta badaukagu hor
truke profesional bat, nik beraien laguntzen diet beraien sorkuntzan musika egiten, beraien niri arropa eta unibertsuarekin, eta egia esan pospozik nabil beraiekin. Ez daukadan diru guztia emango nieke beraiei eukiko banu. Baina saiatzen naiz maitasunarekin eta saiatzearekin erantzuten. Eta gero, abesti bakoitzare argazki bat jarri diozu? Kasu honetan, lehen aipatu izuan bezala, niri beste jendearekin aritzeak gauzei izugarrizko gainbalio ematen diela iruditzen zait. Eta nik musika edo estribillo edo idazketan dudan pasio hori beste jendeak beste arte askotan du. Eta orduan... Ze guapoa hon argazki hortan. Egia zan, bastante espektakulara da. Ze harta, no? Humiltasunetik. Lehen argazkia jarrita zeneukaten horretzen azuek ez, baina ni nengoen... Eta kasu honetan, Andoni Beristain argazkilari profesional eta handiak ezagutu nuen. Kasu honetan, Jaiotz eta Xabiren eskutik ere gomendatu zidaten eta berari emanion disko honetako abesti bakoitzari irudi bat bilatzeko lan hori. Eta horrela egin ditu bederatziak, badute zerikusia hitzekin, baina askatasuna utzi nion, eta ez dakit, uniberso bat sortzeko ez da, denetarik eta denekin. Bueno, argi dago, jende asko bildu duzula zure inguruan, zer daukazu, konbentzitzeko izugarrizko gaitasuna, Gartxot? Nik uste baietz. Uste saiatzen naizen pertsona naizela, nire gauza dazka, baina nahiko majua eta positibua ere bai. Eta asko sinisten dut harremanetan, hartu eta eman horretan. Beti ez da ematen den oro ez da jasotzen, norbaitek ere esaten du hori bere abestian, baino bai, nik uste pasioa barruan gorde ezin duen hitz egiten dugunean hainbeste zu botatzen dugu eta hainbeste bizi dugu gure nahi hori jendea kontagiatzen dela ez, eta bueno, denak eskatzen ditu mesedeak, egin ere bai, eta iruditzen zait oso koiuntura humano eta sorkuntzaren koiuntura sanoan nabilela, bai. Hemen ari hitz egiten iaz askatuen proiektu horretaz, pertsonala, baina aldi berean ikusten dugu satelite mordoa ditua da. Eta hor, aipatu duk nola profesionalizaziorako jauzi bat ere izan nahi zuen. Alderdi horretan, ze lorpen eta ze hortzetako hartu ditugu, nola gaude? Nik esango nuke hortzetako gehiago lorpen baino autokritikare egiten dut, azkenean 15 urtetan nire pasioa zen hori beranduegi profesionalizatu nahi izatearen damu txiki bat badaukat. Baina guain proiektu honekin egin nuenean, ni saiatzen nabil, niretik alden guztia eskaintzen, badago kompetentzia, badago merkatua, badaude nola ez artistikoak ez diren interes eta beste 1000 makinaria. Baina hortxe nabil, humiltasunetik, dana eman nahian, kontzertuak bilatzen, ondo inguratuta, nire ikuspuntu iguala duen jendearekin inguratuta, eta jarraituko dut saiatzen, jendearen buru eta bihotzetan aparte, holtzetan espazio bat izateko, nire proposamena ere ez da ohikoena, kostiente naiz horretaz, jendeak oso somatizatuta du banda bat ikusi ezean hor badela falsua edo den zerbait, ez? Honik esaten dut, azteko ez daukate dirui banda ipatzeko, ja 15 musikari aguantatzen ditut, ez ditut beste lau aguantau nahi, eta gainera nahi nuen eskaini, ez? Antzerkitik natorni ere bai azken urteetan, nahi nuen zerbait performatikoa, nire burua dantzan ikusi, nire burua performatzen ikusi, idatzi eta gauza bek egin, eta ez beste behin bateria, bajua eta ez dakiz zer. Ulertu nahi duenarentzako egiten denik, ulertu nahi ez duenarentzako, aio. Bueno, Gartxot, idatzi ere aipatu duzu, eta zuzen ere argitaratu duzu zure liburua, bigarren liburua, hartan erakutsi, Harin nira, zer da? Harin nira da, azkenan bigarren usta honi ez, nik usta deitzen dio disko eta liburuen zea horri, eta harin nira izan da, bigarren diskonen sortzean bizitako egoera puntual eta nahiko emozional eta muturreko baten kronologia eta kontakizuna. Onartu behar dut, txikitan zaletasuna handia nuela idazteko, eta musikarekin sorkuntza hori akaso letragintzara bideratu dut, baino gau ere izan da eta pozik nago txikitako literaturaren, ez dakit, zu hori berreskuratzeko bide,
eta orduan orain disko bakoitzarekin gustatzen zait izen bereko idatzi, nik novela esatea, ez dakit novela baden, eleberri o klasiko, klasiko oraindik ez. Baina novela esan ere ematen du hitza handia dira, baina bai, idatzi bat. Aurrekoa ere atera nuen, hau baino lodixeagoa, akaso fantasiosoa ere bai. Baina zer du, zer ikusi zuzena diskoarekin, diskoko abestiekin? Nik esango nuke baiet kasu honetan egun guztian 24 orduz zerbaitetan pentsatzen abili eta proiektu honetan da orduan danak du danarekin zer ikusia ez. Eta azken urte honetan konposatzen ibili naiz, abesti batzuk, bizipen batzuetan oinarrituta, horiek egiten ari nintzenean, beste bizipen batzuk ere pasa dira, orduan, ari nira hau, bai diskoa eta kasu honetan liburua da, nire azkeneko urteko bizipen sorta hori, bai abesti eta literaturan ere bai kasu. Bueno, zuko 24 esan duzu, baina nik kalkulatut 27 bat ordu baitola zure egunak. Eta sormena esna mantentzeko kafea ezinbestekoa izan daiteke, eta zuk Kafe Bilanabil abestia argitaratu duzu, eta guk hemen jarriko dugu. Biztanle bat besterik ez duena itxasoa ulertu zai horren dago arte saiatzen da ala ikasi du eta itxasoa ulertu zai horren dago arte Bueno, Kafe Bilanabil, zure beste estilo bateko, erabateko bideoklip bat. Bai, hau izan zen lehen urtean, lehen referentzia horrekin, Nora ez eroso izeneko lehen disko laburrarekin, 6 abesti zituelako, euki genuen ideia bat, Osa eta Mujikatarrak eta nik, nahi genuela horrela pixkat antzerkian oinarritutako, ez dakit, bideoklip minimal oso espresibo bat eginez, pixkat gaur egun, esango nuke modan dagoen maxi guzti horri buelta mateko, nahiz horren zaleak ere bagaren, eta abesti bakoitzari bideoklip bat egin genion. Gainera, salbuespen txiki bat barne, dana plano sekuentzian, hau da antzerki gintza eta aktuazio edo koreografia hori lehenesteko, eta hortxe gonien, zarautzen lagun batek lortu zidan lokal batean, irudiari begira gogoratzen nahi zenbat mesede eskatu behar izan dituen. Aitari ondarra, ez dakit zeinik jantzia, makini fonduan zegontzea, baina lehen esan bezala. Elkarrekin eta elkarrentzako lortu genuen ikusteet xumetasunetik oso kalitatezko lan artistiko bat. Igual ez mundu guztiarentzat, baina ez dakit guk intentzionearekin egin eta ni behintzat oso harro nago egin genuen lanen. Gartxot, guk ere mesede batzuk eskatu ditugu eta Odei artetik hemen dator norbait kuku eginaz. Odei Barraso, arratsaldeon! Arratsaldeon. Odei, zuzara bertsolaria, raperoa eta Gartxoten laguna, baina ze ordenatan? Abri nahi duzuen ordena jarri. Gaur, orain, momentu honetan Gartxoten laguna lehenik. Gero raperoa eta bertsolari azkenik. Gartxot, artista gisa bazenuten elkarren berri lehenagotik ere, baina pixkanaka lagun egin zarete. Nola sortu zen elkarlan hori edo laguntasun hori? Bueno, nik egongo balitz alako aldare humano imaginario bat badakitzen jarriko nuken hortxe, eta Odei Barroso da. Egia esan banuen bere berri bizio taldetik, eta bere ibilbidean bertsozalea naizelako ni ere. Ez dakit, inoizatik naizen saiatu bertxotan bira, hori, banitzeko deu. Eta egia esan elkarrekin lehengusuaren bitartez eta lortu nuen terapia atera zuenan bere kontzertuetara horbildu eta bera pertsonalki ezagutzea, eta ez dakit, ni behintzat ustez badugulalako romantze mental eta artistiko interesgarri bat. Iruditzen zait, Odei artista izugarri bat izateaz gain oso pertsona zentzuduna eta ez dakit, gehiago konektatzen dut bere bihotzarekin, bere artearekin baino, eta hala ere bere arteak emozionatzen hau, terapia entzun nuenean, esan den nik ez dut inoiz ezer gehiago idatziko, ez dakit Messi takadak egiten ikustea bezala da niretzat, baina badakit bereari ez dela olako gauzen zalea, baina leku hon batetik diot eta egia esan oso
pareko ikusten dut odeien perspektiba, bidea, bere saiakera gauzak egiteko modua eta zu hori. Eta guk ere asko hitz egin dugu, olako gauzek alimentatzen zaituzte zu ere bai, ez? Bestela batzutan oso galduta zaude eta pixka zure norabide edo perspektiba iguala den norbait aurkitzean zentzu hartzen du egiten dezunak. Eta ez validazioagatik, baizik eta gehiago norabideagatik bezala, ez? Bueno, Odei, eta nolakoa da Gartxot, zeberak zu nolakoa zaren esan du? Nik Gartxot, berdina egiarran ispilu uste dut bagarela pixkat elkarren ispilu, eta haudi honean bere hitzetan ikusten duen bera, niri buruz erraten ari izena, uste dut beretzako balio dutela errandituen hitz guztiek, ez? Artista handi bat, hori zalantzarik ez da, eta badakizue, gaur hor baldin badago zuekin horregatik da. Baina bereziki azpimarratuko nuke bere gizatasuna, bere alaitasuna, bere energia positiboa, naiz eta agian berak barne gatazka anitz izanen dituen, denek dauzkagun bezala, uste dut pertsona izugarria dela eta izugarri ematen duena, ez? Badira pertsona batzuk ondoan eukita asko xurgatzen dizutenak, uste dut Gartxotek niri beti energia eman dit, energia dosiz betetzen hau berekin egoten naizen aldiro, eta uste dut hortik elkar ezagutu harren hasiera batean artista gisa edo sortzaile gisa, denborarekin eta biziki azkar konektatu eta niretzat behintzat beti izaten da motivazio eta indar txute handi bat berarekin egotea. Orduan plazer bada alako lagunak eukitzea, alako artistak ukatea Euskal Herrian plazer bat eta ederra den bezala, baina zinez azpimarratuko nuke bere alde humanoa eta bere alde lagunkoi eta babesle hori gainera inungo, babesteko asmorik edo gabe, nahi gabe ere babesten duen norbait da, eta ni oso eroso eta oso gustora sentitzen daiz berekin dauen aldiro. Odei, gainera, bai, Gartxot, hartu arnasa, bai? Oantxe, ez da, gainera bakin nun daun, eta oantxe tren hartu eta besarka ematea jongo naiz, Odei, Zautze leku egiten. energia aipatu duzu, esan diguzu oso erritmo bizian komunikatzen omen dela. Zer esan diguzu, azkarritze egiten duela, ez dela geldirik egoten, hiperaktiboa dela? Bai, bueno, hori dena, agian hori dena, eta ez dakit bai nik beti, uste dut azkar, ez? Azkar ematen duela, azkar hitz egiten duela, tak, ibiltzen dagoela, baina diodana, inoiz inor satura, edo ni behintzat saturatu gabe edo gaindosirik gabe, gaindosia positiboa izango litzake edozen kasutan. Bai, azkar aritzen da Gartxot beti, azkar, ta. Messi aipatu du lehen, uste dut bera dela Messiago ni baino, gauza horietan. Odei, zure kontzertuetan lehen lerroan egoten den horietakoa da? Hola, letrak abesten eta zuri azten baldin bazaizu zure apuntadore lan egiten duena? Bai, baikizu nola egoten den edo zen bederen lehen orain ez dakite, teknologiarekin gauza galdatzen dira, baina antzerkian nola egoten zen le souffleur edo deitzen dena ez, azpitik salatzen duena testua edo, uste dut Gartxotor baldin bada eta letraren bat eskapatzen bazait, berari begiratuta Espainetan irakurriko nukela segida eta azkar harrapatuko nukela. Egiarran Gartxot bada zale bat, edo nik kontzertutan ikusi izan dudanetan, berdin, kontzertuz kanpo ematen didan hori, kontzertuan bertan ere ematen duena aurrean ikusi izan dudanetan behintzat, ez? Leku txikietan, leku beroetan, Gartxot entzule bezala ikustea tokatu zaidanean, postu nau. Batzutan ez dut maite jende edo naizta ezagutu eta estimatzen dudan jende bat hor egotea kontzertutan, pixkat epai sentsazio bat izaten dudalako askotan jende ezagunarekin, Gartxotekin kontrakoa da, Gartxotek energia botatzen dit betik eta ederra da hori. Odei, ez dakit badakizun, Laster Donostian dabadaban kontzertu bat duela, nik hola botatzen dizut interesatzen baldin bazaizu ere, Odei? Ea elkarri ikusten dugun. Bai, hori da, interesatzen zait bere lehen partea izatea edo bere gaualdia irekitzea poz bat eta ore bat izan den da, eta egiazki diot gainera. Oso pozik nago gau hori elkarrekin eginen dugulako, eta gau berezia izanen delako, gau berezia den bezala. Odei Barroso, mila esker gurekin izateagatik, eta
zuere ikusiko zaitugu, beraz, oholtza gainean. Eskerrik asko eta asteburu honena izan. Eskerrik asko, Gartxot. Esker zuei, haupa Gartxot, eurra. Gartxot, loture egina izan duenak egiteko aukera izan du. Zulen aipatu duzu gauza bat, Odeik aipatu du beste gauza bat, eta... Ezin da dana ere eskura eman, eta jendeak eman bardio ere, baina guk usteet behar zirena, baina errestasun gehiago jarri ditugu. Baina dena ez dugu esango, Dena ez dugu esango. Bueno, uste dut Jon Artano zure momentua iritsi dela. Ederki, oholtzetako proletario, berpizkundeko artista total, eta zenbait entzat zoropandero, eta beste batzutan laguna, eta gizaseme hau, pixka bat hobeto ezagutzeko, 3 geldialditxo. Bai. Gartxotek berak aukeratuak. Bai. Ez da mutu, ez da? Ez. Ez. Iketxeko lanak inditu? Bai. Ondo. Gutxi gora bera. Aurrenekotik hasiko gaituk. Vale. Aurreneko geltokia, zuek jagin behar duzue, Gartxot mundura sortu zela, jaio zela, hilerri baten ondoan. Polloeko kanposantuaren ondoan. Hori aukeratu duk, ire aurreneko urteak hor pasaz itualako. Bai, pixkat, naiz, hor, hilerritik gertu dagoen ospitalean jaio intxorrondo, hilerritik gertu dagoen belartzagunean, edo egiako gainaldean bizi izan naiz, gurasoekin bizi osoan, eta hor argazkian ikusten den parkea litzake, nire bizitzan ordu gehien pasa ditudan lekua, hor kulumpioak, oain berrituta dago, baina kulumpioak gora bota eta hoi izan gure porteria, hoien sukaldetik ateatako argazki amak. Eta kuriosidade bezala, bai, gaztaroa identifikatzen dut hor belartzako parke horretan, bai futbolean, abenturak. Trapukeri batzuk ere bai, betaurreko batzuk hautzita ere bai. Bai, Mikel Asurmendi lagun minari behin baino gehiagotan esan nuke hor baloia postea jota gero beha eta atzeko pareta ere makina bat. Zer moduz moldatzen zen futbolean? Artista izango ditzen horretan ere? Kalidadea baino saiakera gehiago. Horretea da iturri bat ere bai, eta iturrian kuriosidade bezala ze garai ziren, baina guk asko jolazten genuen kanposantuan iturriari eman eta urak zenbat tardatzen zuen estoldaraino hori konometratzen, eta gero oztopoak jartzen genituen, eta diseinatzen, eta oain 23 eta atxalde osoak, garai honak, Artano, garai honak. Oain pantaia ibeira eta... Ze kalte egin duen teknologia. Kistona. Orduan oso berezia diot, bai, egia auzoari, nire auzoa delako, baina batez ere gainalde horri izan ere, txikitan ordu asko pasatakoak garelako jokoan eta jolasean. Eta gero, Gartxot umea koskortu egin zen, eta alako batean iritsi zitzaion Donostiatik, egiatik eta Donostiatik alde egiteko garaia. Beste egi baten bila. Beste egi baten bila, eta Ibaizabaleko egira iritsi zen. Bilbora, eta han Unamunotar Miguel izena duen Kolegio Mayor. Nola esaten da hori, Kolegio Mayor nola esan beharko genduke? Egoitza, ikasle egoitza batera. Bai, hori da. Ze aurkitu guenan? Niretzako unibertsitatea orokorrean kontzeptu bezala, baina batez ere, bai, Unamuno hori eta bertan ezagutu nuen jendea, netzako 18 urtekin bapatean bizitza, ez da. Zure auzotik eta inozentzia horretatik, bapatean unibertsitate giroan hangoa eta hemengoa den jendea, batzu matematika zalea, bestea behias artez, eta bapatean izan zen unibertsitateko lehenengo urte hori bizitza gainera etorriko balitz bezala, ez, zentzu honenean. Hau da, zure oskola txikitik atera eta ez dakite, besteak bezalako izate hori edo, ez dakit, egia esan akademikoki ez duen asko ikasi unibertsitatean, onartu behar dut. Zer? Ikusentzun, baino ez nabil hemen EHUren horka, baizik eta gu harrapatu gintuen hor analogikotik digitalerako garai zea hortan, orduan, asko ez genuen ikasi, baina maila humanoan eta bizipen moduan, eta gaur egun dudan musikaren zaletasun hori ere, bertan sortu ez, baina areagotu zen orduan. Kariño berezia diot, Unamun horian jende berezi asko ezagutu nuelako, eta izan zelako nolabait bizitza serio jarri zen unea, komien artean. Orain lotzea dugu Donostiarekin, etzakian nire kontua den, baina Donostiarekin lotzea dugu, Donostiarra izelako, eta sorkuntzaren itzakit Donostiarekin lotzen dira. Bilbora joaten etorriak eta egital ditu? Bai, lagun asko dauzkat, eta kontzertuak ere jo izan ditutan. Egia esan, Donostiarran ez jaiotzez, baina hemen ez dakit futbola edo ondartza, edo baina alako Bilbo versus Donostia kompetentzia horietan, ni normalean Bilbo
Bilbok defendatzaia naiz, izan ere oso oroitzapen ona dauzkat, hiri izugarria iruditzen zait, Donostia baino askoz biziagoa zentzu askotan, eta orduan maitasuna handiz gogoratzen, gora Donosti eta gora Bilbo ere. Gora Bilbo. Eta gora Perkalenea. Gora. Perkalenean eman ditualago ire bizitzako azken 8 urteak, hor mugarri bat, handi bat sarreran eta bestea erteeran. Zer da Perkalenea eta zergatik du izen hori? Perkalenea izan da ni eta beste askoren bizileku 8 urtetan zehar, nere lehengusu den Aitzol Lasak bataiatu zuen lehen gauean, Perkalenea, ez dakit asko esplikatu behar dan, Perkala pasatzen dan leku hori, ez da? Aurreneko gauean, ja Perkala zegoan. Bai. Eta gero ezen asko bizi izan Aitzol, bizitza aldatu zen eta joan zen hor beste norabaitera, baina berak bataiatu zuen. Izena denek ezagutuko zitean horrela, baina izena bera jarriatzen nioten Perkalenea, ez. Atean ez, baino, jende guztiak ezagutzen duela. Inoiz ez da izan Gartxoten edo Ugaitzen edo Jonen etxea. Beti Perkalenea jungalgea. Eta niretzako izan da, azken 8 urtetako bizileku, izan da heldutasunaren lehen lagina erakutsi zidan bizilekua. Zesango dizut, ni bizi izan naiz kanpoan, baina lehen aldiz Donostian bertan nire hirian independizatu nintzen lagunekin, eta 8 urtetan denetarik pasada, jendea, une bereziak, tristeak ere bai, ikasketa asko, eta gehien bat berezia da, zen azken 8 urtetako nire sorkuntza guztia pareta horien artean sortu da, orduan badaude behintzat bizipenak eta abestiak etxe horretan, laguntasunak, eta nik eta beste jende askok kariño maitasun asko diogun leku bat, eta pena eman zidan, izan zen nolako tragedia emozional txiki bat, lehen urtean, bizitzak ala nahi izan zuen, eta bukatu zen Perkaleneako fase hori, eta bakoitza bere bidetik joan ginen, baina uste dut bizitzan sendotu nauten lau pareta izan direla, bai. Zer, Perkalenea, Maialen polioetik hasi, eta Perkalenera. Perkalenea daño. Bai. Bejon diela. Eskerrik asko. Eta orain beste jon bat jolas egin behar dugulako. Jon Garate, arratsaldeon! Arratsaldeon, Zirza! Lehiatzea gatoz, lehiatu egin behar dezue, 3 zaudete, eta gaur egin behar deu, sekula ez deun egin Zirzarten. Gaur aurreneko aldiz, inoz ez dauin, gonbidatua, bakarrik utzi behar deu. Hemen jarriko zate, Jon eta Maialen, eta hemen Gartxot, bakarrik. Gartxot. Animo. Tapa. Beira, zondo egin. Jaka. Beira. Bueno, bi taldetan Gartxot, bakarrik zen moduz. Ondo, Bildurri gabe? Bildurri gabe. Oso ondo. Basiko gea beti bezala, Rafaga, Zirza! Zirza! Público bat! Galdera azkarrekin beti bezala hasiko gea, galdera azkarren txanda, nik botako izkizuet galderak, lehen da bizi zue bioi, eta erantzuna ez badakizue paso egiteko Zirzart esan behar da. Vale, paso egiteko Zirzart. Eta hasiko gea, Maialen eta Jon zuekin. Animo Maialen. Venga, bagoaz. Maialen, urrungo taldetatik zeinetan ez du parte hartu Gartxotek. Jerry, Bananas, Grises edo Bizaldi? Bizaldin. Jerry. Jon, Gartxotek Gazte Irratiko saio batean kolaboratu izan du bereziki. Zeinetan? Didan. Bealdean. Maialen, Gartxotek COVID-aren itxialdean Quarentena Sessions proiektua jarri zuen martxan. Egia edo gezurra? Gezurra. Egia. Eta Jon, Quarentena Sessions hoietan Gartxotek urrengo abesleretako zeinekin ez zuen kantatu. Olatz Salvadorrekin, Idoia Azurmendirekin, Izarorekin edo Sara Azurzarekin. Idoia Azurmendirekin. Sararekin! Oso ondo! Batez! Zer da! 0! Kalea bota hauek, esperiu, Denak galek izkie. Hombre, Beharko, oen zure txanda, bale, Gartxot. Lau aldera, Laura zutzako. Bega, baguaz, Ba, Gartxot, txakur txanoa jantzita kantatzen duzu askotan, munduan zenbat txakur daude? 200 milioi inguru edo 800 milioi inguru? 800. Bai, Gartxot, 1987an zu jaio zinen urtean kaleratu zuen Oskorrik Infraganti diskoa. Egia o gezurra? Gezurra. Gezurra, 86an, bai. Gartxot, unzain izena bizenak zenbat letra ditu, 11 edo 13? Venga, tita. 11.
13. Eta Gartxot, gabon hauetan bi aldiz hartu duzu parte Miluzen Izarorekin batera. Bi saioetako puntua gehituta zema puntu lortu zen ituzten. 474 edo 506. Ez daki, baino irabazi genuen gure eguna. 474. Bai, oso ondo! Lehenengo proba hontan aldiak nabarmenak. Markagailoa mesedez hartu, Gartxotek 3, Maianek eta Jonek 0. Bai. Lasai alare, bigarrengo txandara guazelako eta bigarren txandako galderak 3 puntu. Bali dituzte? Beraz, aber nola moldatzen zaten. Rafaga, Zirza! Zirza! Publiko bat! Hemen daude 3 puntuko galderak eta hau izango da abestien jolasa. Beraz, denok eskuak atzean. Hemen inberdio gorain. Bai, abestia jarriko deu, eta zuek identifikatzen dezuenean, badakizuenen zein dan kanta, eman eta erantzun, 3 puntu, bale? Balio dit talde edo abeslaren izenak, balio dit kantan izenak, edo estribilloa abesten badiazue. Jazta, arauak azaldu ditugu. Lehenengo kanta mesedez tirapu, sartu. We cannot live together, try. Don't let him take your love from me. Bakizu? Hau da! Paro! Brother Louis. Kostau zein zera, tirapu, erantzuna, zein da? Bai! Bueno, bat ez maiz. Zer da, hemen dakaki. Hemen aldakaki. Etzaka. Hor zerbait mobilen bat. Joder, modern talking, ni! Hau, asmatuko luke Eliseik lehenengo segunduan. Bueno, beste aukera badale, bigarrengo abestia, funtzionamentu berdina eskuakatzean, eta tirapu, kanta sartu. A ver, hau Mailenek. Garaipenik ez da. Ez da. A ver, tirapu. Oso ondo. Ja, bi asmatu dituzu, Tongo. Bueno, hau asmatze baduzu berdinketan gehatzea. 3. eta azkeneko abestia, tirapu mesedez, hartu. A ver, gatu? Zea, beste... Txingare, innareo, innareo. Hori zer da, bersio bat? Bai, zea. Tirapu zintzan. Bai, hori da. Nola hori da? Zea, bitxo malo pille, hori da. Hori da, Kanta ziera olaztea, nolaztea, Gartxo? Txingare, zea. Hala, bai, hau Txinga. Konbentzio jendia. Izango ez da, bat, tirapu, abestean hasiera jarri. Hala da. Txingare, bai. Asmatu dituzu, berdinketa, esan dugu. Purin lehia. 6 eta 6, bez? Gartxo, oso ondo, ala zan. Berdinketa eta azkeneko proba guaz, azkeneko aldera. Rafaga, Zirzat! Zirzat! Publiko bat! Hementxe, azkeneko galdera, 5 puntu balio ditu. Puntu bakarra balioko lore berdina da, ze berdinketan zaudete. Eskuak atzen jarri behar dituzue, asmatze badezue 5 puntu irabazi, ez badezu asmatzen 5 puntu kendu. Berez, arriskatu ez zuek ikusi. Bagoaz, irakurriko ez galdera, gero aukerak emango ditut, A, B eta C. Ta bat, bi eta 3 esan dakoan orduan eman. Aurretik ez. Vale. Venga, bagoaz. 2016an, EITB Kultura saioan kolaboratzen hasi zen Gartxot. Proposamen berriak aurkezten zituen. Parte hartu zuen lehenengo atalean, 2016an, zein artista edo talde aurkeztu zigun. A. Grimes, erresuma batukoak. B. Petra, donostikoak. Edo C. Dangen, suediakoak. Bat, bi eta 3, Bat, bi eta 3. Ez dira eman, ez da. Beak etzekin. 3 nizkin, baino, ze ordenian. Hoi da, lehenengo programan zein. 3 egintzen ditu. Nik diot Petra. Baina ez daukat ideiarik ere. Garbi. Ez daukat ideiarik ere, Bueno, Petra esan du, oen bideoa sartuko dugu. Zuk hori diozu? Zure lehenengo kolaborazio ikusiko dugu, eta erantzun ere bai. Sartu mesedez bideoa.
Kate Bush da Grimes taldearen oinarria eta funtsa. 2015 urteko pop album esanguratsuenen artean koka dezakegu Art Angels. Berriz ere, Claire berak bere osotasunean idatzi eta ekoiztu duena. Asko betu duk, Grimes izan erantzuna A, ez desasmatu 5 puntu gutxego zuentzako. Beraz, markagailua, Gartxo, nola gatu da? 6-1, zu irabazle, saria, gaurko saria zuretzako da, hau zuretzako da. Eta zer rote dago hemen barrun, ontsa, egin behar du da. Gaur, Gartxotentzako dekau hemen. Kaja doratua! Kaja doratua! Espaldiko batez kaja doratua! Hau, Gartxot, hau lengo urtean ekartze genuen, eta hemen barruan egote zan, artxiboa. Bale. Nik badaki zuri ilusio egite izula artxiboko zerbait ikustiak. Eta aurten artxiboa ez dago, baina gorko saria da artxiboa bueltatzea pi bazuekera. Artxibo jaunak ze aurkitu du, beira, zer da hon, urrezko kaja marrun. Zinta bada, 1984koa, txirri birrita, txirikito! Aurkitu deu, kostatu zaigu, hogeita zortzi urte pasadia aurkitu deu. Ikusiko deu. Gartxot, 7 urtekin. 7 urtekin txirrimir eta txiribito negein, beira, gozatu. Hemendik urte batzutera, antzokietan, irratietan eta onelako lekutan azalduko diren pertsonaia handiak aurkezten ditugu. Gartxot, hau da. Eta hau da, Txomin. Txomin, Domingo, Arrotze Gorringo. Txotazte dadoa zuek denak txiton, baila zorik onena dugu txiribiton. Trailararai dugu txiribiton, trailararai dugu txiribiton. Wow! Ikierre ja. Apa, Gartxo. Esker. Kongarate, eskerrik asko! Zorrati! Zoragarri! Jo, jondik ira. Gozen! Aupa Jon! Leo! Bueno, torri, lasa eseriko gara, eta elkar agurtuko dugu, baina agurtu baino lehen Gartxot, zeo paripolita, Buah, hoi... Baldakazue MP4an bialtzea hola bai. Bidaliko izugu. Oroituko dugu martxoaren 17an kontzertua izango duzula, eta badaban ongi ulertu baldin badugu odeiekin, bestea beste, eta beraz edonorke joteko aukera duela, eta datorren ostiralean bertan aurkeztuko dela zure lan berria. Bai, eta jendeak aurkezpena daban ikusteko aukera du, kontzertu berri batekin, eukin ezaken lagun honena ondoan dudala, Odei Barrosoren kontzertu puskare bai, bertan izango da salgai liburua, entzungai ere diskoa plataformetan, eta hemendik ikusi nahi nauenak edo programatu nahi nauen orori ere deialdi bat, eta ea udara oparoa datorren. Ni bentsat orain arte bezala saiatuko nahi. Gartxot, mila esker bisitagatik, eta honen haupa dizugu. Eskerrik asko honeta. Aupa Jon! Urrengon irabaziko dugu, lasai. Bueno, eta guazen orain beste aldera, eta asteko azkeneko bisita egin behar dugu, Arroa Zura behirazia arkume txiki polita ditugu. Nariz Gambo, arratsaldeon! Arratxaldeon, Maialen, arratxaldeon, ikusentzule guzti-guztio ikusi, Hau ja azkenekoak dira, Ja martxotik aurrera, ez da jaiotza gehiago emango, eta oraindik 3 ardi gelditzen zaizkigu erditzeko, honek biskiak egin dizkigu, eta egin berriak dira gainera. Ze politak, hortxe, goxo-goxo ikusten ditugu azkeneko arkumeak ere, Bai, hemen dena goxo-goxo egoten dira amaren magalean, eta sarria giro honek lagunduta belarrak jotzen duenean, orduan ere kanpora ateratzeko aukera, edo behintzat kanpoko arnasa hartzeko aukera ere izango dute. Aritz ostirala da, eta ikusentzulen galderei erantzun behar diegu, hauxe lehen da biziko. Eupa, Aritz, nola mozten zaizkio adarrak animaliari? Hauntzari, ardiari, behiari, nola mozten dizkio zuen? Bueno, lehenik eta behin, adarrak mozten zaizkio bereziki ongizatea zaintzeko, animaliaren ongizatea, adar batzuk okerrak ateratzen direlako, eta haiek bueltan luzeeraren poderioz, gorputzera sartzeko bidea hartzen dute, eta zauriak eragin, eta heriotza ere eragin dezakete. Beraz, hori egin beharreko lan bat izaten da. Ardien kasuan esango dizuet, adibidez, jaio eta lehenbiziko 4-6 asteetan, mozte aukera edo garai bat izaten dela. Orduan egiten dena da muina bera ere kendu.
lau 6 aste dituztenean, baino hortik aurrera guk adibidez hemen etxaldean egiten duguna da, ja adarra sortuta dagonean moztea. Eta hau da beste mozteko manera edo modua, bai? Orduan xirga batekin egiten dugu, eskuz, indarrez, muina ikutu gabe, dagoen adar soberakin hori kendu. Eta hau normalean egiten dugu ardimozte garaian, alegia urtean behin gutxienez egiten dugu edo bitan. Ze azken finean adar hauek ahazten dijoaz, gelditu gabe eta urtean behintzat moztu beharrak izaten dira. Hortxe balenda biziko erantzuna eta guazen orain bigarren galderarekin. Hau paretz, galderatxo baldoka zuetzako. Urtean zehar, noiz okitzen dituzu ardiak barruan, eta noiz kanpoan? Bueno, guk ardiak kanpoan eukitzen ditugu, kanpoan jana dagoen bitartean, hori da gure helburu nagusia. Kanpoan jana daukaten bitartean, kanpoko janera eramaten ditugu. Eta ze gertatzen da, udazken bukaeran jana agortzen hasten denean, eta neguan sartu behar garenean, ardiak etxaldera sartu behar ditugula. Zeintzuk zaintzen ditugu etxaldean? Kanpoko janarekin aski ez daukaten ardiak. Eta horiek izaten dira, esnetan egoten direnak. Beraz, esnea eukitzeko lehenbizi erditu behar dira, erditzen direnean, urria inguruan barrura sartzen ditugu, eta hortik aurrera barruan eukitzen ditugu. Noiz arte? Hain zuzen ere martxoan, punta berria jaiotzen den arte. Martxoak berriro ere udaberria dakarkienez, arrek ekartzen duen janari segika kanpora egingo dugu, eta hortik aurrera ardiak kanpoan egongo dira, bere bazka lortzeko. Eta ekainean, etxaldea utzi, beko bailara sakana utzi, eta bai antzuak eta bai antzutu ditugunak, alegia hartalde osoa bere ahari eta bildots guztiekin mendira dijoaz, berriro ere iraila urri aldean etxaldeko bidea hartu arte. Eta urten esate baterako ze itxura du momentuz inguruak kanpora ateratzen hasteko? Bueno, arazoak euki ditugu, badakizuen lehortea euki genuela, temperatura oso altuak eta bereziki hauek eragin diete larrei, eta ze gertatu da udazkenerako loraldi bat eukitzen dute. Belarrek eta loraldi horren ondorioz hazi bat sortzen da, hazia bota eta udazkenean bertan ernaltzen da. Arazo bat euki dugu, etzen loraldi hori eman lehortea eta berotearen ondorioz, eta beraz hazi hori etzen lurrera jauzi, ez daukagu. Eta orain oso berantak datoz larreak, leku batzuetan denbora asko beharko dute eta gainera belar gutxirekin datoz. Hala ere, giro epelau daukagunez, puntaia mugitzen hasi da, eta Euskal Herria badakizue anitza da klimatologian ere, eta leku batzutan berdetuak eta animalia kanpoan daude, aspaldi, eta beste batzutan zai gaude. Adibidez, sakanan, oraindik zai gaude. Entzun dezagun, asteko azkeneko galdera, zuretzat. Hau baritz, ardi azpik eiteko garoa eolastoa zer da hobea? Nik esango nuke hobea dela beti ere gertuen eta erraxen eskuratzeko daukagun hori. Garoak gauza on bat dauka, magnesio iturri importante bada eta sortzen den satxa, sortzen den ongarrian, magnesio hori gelditu egiten da. Garoa noski erabili izan da eta erabiltzen da, eta badaude Euskal Herrian eremu zehatzak horretarako. Lur azidoak dauden tokietan, garotokiak sortzen dira eta horiek azpitarako erabiltzen dira. Baina lastoak ere bere abantailak baditu, eta leku batzutan, zekalea gertu dauden lekutan, lastoa gertuko iturri daukagu, eta oso ona da ere azpiak egiteko. Adibidez esaten da, lastoetan xomorro edo bizkarroi gutxiago egoten direla garoarekin alderatuta. Nik zer egingo nuke? Alik eta merkeen eskuratzea balio zaigun edo daukagun hori, eta ingurutik gertuen eta autosufizientzia gehien ematen digun hori erabiltzea. Hori izaten da alternatibarik hoberena. Bueno, Aritz, ostirala da, eta saiatzen gara ostiralero zuretzat tartetxo bat gordetzen jendea agurtu ezazun, gaur badaukagu denbora, beraz, agurtu ezazu jendea. Ostiraltxo! Bueno, agurtu ez ditugu agurtuko. Asteburua tarteko dago, despedituko gara, asteburua pasako da eta astelenean bueltatuko gara. Zer egin behar da? Badakizue, pozik bizi, disfrutatu, ekin asteburuari indarrak hartu astelena berriro ere itzuliko delako, eta astelenarekin batera guk, badakizue, biba zuek. Eta eutsi herriari eta lotolurrari. Biba zuek!
Eskerrik asko Aritz eta bibazu ere bai nola ez, eta esan bezala astelenean itzuliko gara, beraz, agurrik ez. Astelenean lehendabiziko orduan, euskarak batzen gaitu izango dugu leloa euskara bultzatzeko eta euskarazko 3 proiektu aurkeztuko dizkizuego, hori lehendabiziko orduan izango da. Eta bigarrengo orduan, gonbidatu gisa musika talde bikain bat, Lier musika taldekoak izango direlako hemen gurekin, eta gainera zuzenean joko digute, beraz, ezin duzue galdu. Eta astelenean hori ere bai, hegazkinez etortzen baldin bada behintzat, Xabi bueltan izango da, eta ni ere hemen izango naiz zuekin, batera zuek ere horri izango zaretelako. Orain, eguraldia asteburu ona izan, eta astelenen arte. Bibago, eta bibazu!